Arroka gogorra. Minerala arrimota. Minerala arrimota. Error. Kolorea. Error. Minerala dauka pixkat brigantzia. Minerala pixkat brigantzia. Balitu horiek. Ez esan error, Esate tenían, esate baina. Asko balio. Vale, a ver. Hau eta hau. Zein da? Minerala eta bizo. Minerala arroka eta minerala. Nor dio ezkerrekoa dela minerala? Hau minerala da. Bai. Nor dio eskubikoa arroka dela? Nor dio biak minerala direla? Ez hori minerala. Hori arroka da. Hau arroka da. Ez da ikusten. Ez da ikusten. Horren bai. Pizkatxo bat gaian barneratzeko. Eta hau da, mamut baten agin bat. Proportzioak ikusteko, bale? Zati bat da, Hau da, agin, gu baditugu agin ezberdinak. Guk agina ditugu. Muela gaztelera. Inglesez ezaket bazaten da. Ez da bat! Oian! Bat, pieza bat, hau da, mamutaren bat. Zein bizatzen du nahi eta txikia bada, ez da? Orduan, txitatea mundiena, honek du. Naizta txikia izan, pixu gehiago dauka. Orduan, gero, beste honekin ere probakingo dituzue, eta esan barko diazue zeinek duen dentsitaterik handiena eta zein txikiena. Hurrengo txokoan, magnetismoa ikusiko ez dute. Bi mineral daude, eta bat magnetikoa da, eta bestea ez. Orduan, probak egin. Klipak gerturatu, eta klipa erakatzen bali badu, magnetikoa izango da, bai. Imanak bezala. Pixue, 2.390 inguru. Jurasiko garaikoa, oin dela 189 milioi urte, eman zan, o jaio zien, o existitu zien, Jurasiko garaian. Eta, kasu honetan, morfologia edo bere ezaugarriak kontutan izan gara izatxa. Paper garrantzitsua dauke dinosaurio honetan. Ikusten ez da bezala atzeko bi hankatan nintzen ziren. Aurreko bi beso horiek ez zituzten gehiegi erakutzen. Horregatik, hanka luze eta fuertek zuzten. Oso azkarra zan, borrokan egiteko beste dinosaurio batzukin, izatxakin jo, eta hori egiten zuten. Baina, beste gauza garrantzitsu batentzako erabiltzen zuten. Horeka mantentzeko. Lasai juten dien, ondo juten die, baina horrekan pakile kostatzen da. Eta, jendea tortzen daren esaten duen, bakizue azokatan, dekorazio bezalako kaxia txiki gehoten dien, hori ditu dira. Baina, sin más. Itxastriku baten oskera dut.